Kristina Uriarte, hezkuntza sailburua Bermeoko hizkuntza eskola ofizialean izan da. Aste honetan irekitzen dira Euskal Autonomia Erkidegoko 14 hizkuntza eskola ofizialak, guztira 33.487 plaza eskaintzen dira. 8 hizkuntza ikasteko aukera izango da, eta 329 irakasle izango dira euskera, ingelesa, frantsesa eta gaztelania erakusten besteak beste. Igaz, 26.886 ikasle izan ziren. Kristina Uriarte, hezkuntza sailburua. Atzo izan da hizkuntza eguna Europan, uste genuen aukera paregabea zela gaur kurtso hasiera hemen ospatzea. Batez ere, Bermeon toki polita eta berezia da, eta uste dute hizkuntza eskolaen artean aukera ona izan dela. Honekin nolabait azpimarratu nahi dugun ze garrantzia daukaten hizkuntzak eta ze lan ona egiten duten hizkuntza eskolak, eta hemen daukagune irakasleak eta beraien profesionaltasunen laguntzaz, azkenean bultzatzen dugu hizkuntzaren ikasketa, ez? Garrantzitsuak dira ez bakarrik ikas maila edo hizkuntza maila egokitzen delako, baizik eta akreditazioa lortzen direlako. Hemen orduan oso garrantzitsua da ikasle bakoitzarentzat, bai pertsonalki, aberastasuna izaten dutelako hizkuntzen aldetik, baina lan bilatzeko momentuan ere beste aukera batzuk izan daitezke eta mugikortasunen aldetik ere oso nadala, ez. Dute oso lan importante egiten dutela hizkuntza eskolak, 14 ditugu hemen Euskadin, eta normalien pasatzen dira 27.000 ikasle, haietatik, hemen Bermeo zereonen dira, baina 27.000 ikasle izaten dutela aukera hemen hizkuntzak ikasteko eta hizkuntza ezberdinak.